Bueno, arratsaldeon, hasiera emango diogu osoko bilkurari. Bueno, lehenengo puntua daukagu, 2023ko ekainaren 17an eta 22an egindako bilerei dagozkien aktak onartzea. Ez badago. Bai, oso izateko dakazue. Ez. Bueno, orduan... Ez. Orduan, aldeko botoak, aho batez. Bigarren puntua, batzorde informatibo iraunkorren eraketa eta osaketa. Bueno, proposamenera agertzen diren aurrekaria kontutan izan da, akordio hauek hartzea proposatzen zaio osoko bilkurari. Lehenengoa, ondoren aipatuko diren batzorde informatzaileen sorrera onartzea. Antolakuntzako batzorde informatzailea, osaketa, EAJ-ko 3 kide, Bilduko 2 eta PSE-ko 1. Bigarrena, lurralde batzorde informatzailea, osaketa berderarekin, eta hirugarren batzordea da herritartasun batzorde informatzailea, osaketa bera errepikatuz. Eta bigarrena, ogasuneko gaiak biltzen dituen antolakuntzako informazio batzorde iraunkorrak kontuen batzorde bereziaren eginkizunak bere gain hartitzen erabakitzea. Ni buruz zerbait komentatzeko. Itziber. Bai, bueno, hasiera baten esan eudelen gomendizua bai izan daitela batzordiak horrela eratzea. Bueno, egon daitezken funtzionamendu aukeretako bat izan daiteke, gehiago ere egon daitezke. Bueno, baina azkenean, azkenengo legealdien izandako kudeak eta nolakoa izan den horren arabera ikusi beharko genuke baliogarria izan den edo ez, edo egoki izan den edo ez. Orduan, sortuko den azpi batzorde berria, ingurumen azpi batzorde berri hori, izan daiteke aukera on bat izan daiteke, EH Bilduk aurreko legealdia hasieran eta azken legealdi osoan zehar argi utzi genuen, beharrezkoa zela udalean ingurumen teknikari bat izatea. Planteatzen duzuen ingurumen arlo edo azpi batzorde honek, iruditzaigu bere espazio propioa izan beharko lukela, berezitua izan beharko litzatekeela, beste gai batzuen artean lausotua ez gelditzeko, eta ikusita bai herri osoaren planteamenduarekin eta hirigintza arloarekin daukan lotura zuzena dela, iruditzen zaigu egokiago izango litzatekeela lurralde batzordearen barruan kokatzea. Parte hartze arloari dagokionez, oso gai transversala da, izan ere gai askotan dauka eragin zuzena, batzorde askotako, 3 batzordetako gaietan dauka eragina, eta iruditzen zaigu ere bai lotura zuzenago izango lukeela kasu honetan antolakuntza batzordeakin. Bai herritarrei begira eta baita udalaren barne funtzionamendu horri begira, ez? Adibide bat jartzeko, adibidez Altzolako Petrila, orain konponduko den Petril horretan, Bainuetxeko Zumardiko zuhaitz guztiak bota dira, zuhaitz mosketa horren arrazoirik edo azalpenik oraindik ez dugu bat ere jaso, guk aurreko legealdien hasieran bai proposatu genuen zuhaitzen protokolo bat sortzea, ezetza eman zitzaigun, esan onartua izan, eta ingurumen teknikari bat izan bagenu, segurazki, eta herritarren parte hartze zuen batekin, segurazki egon lirateke beste botatzean aurretikan beste planteamendu desberdin batzuk, edo gutxienez mosketa horren aurrean bere mantenurako ezintasun hori zergatik izan da jakingo genuke. Kasu honetan ez daukagu ez bata eta ez bestea. Beraz, horrelako adibide gehiago ere baditugu. Orduan esan, batzorde planteamendu hau egia da gure kritikak azaldu genituela aurreko legealdian, hilabetean behin batzorde bakoitza ordu beteko iraupena dauka, eta kasu honetan hainbeste arlo, hainbeste gai izan da, ezinezkoa da modu egokian jarraipena egitea.
Beraz, udal gobernuak bai ahalbidetu beharko luke edo bai aukera jarri beharko luke, oposizioa alderdiari gauzak erraztea edo behintzat jarripen hori erraztea, ez? Eta zer gertatu da, Bilduk egindako proposamen asko, azkenengo minututan azaldu behar izan ditugu, kasu batzutan ere bai harrapataka, nahiz eta aurreko astean edo aurreko egunetan erregistratuak izan ziren kasu askotan. Arazoak izan ditugu adibidez lurralde batzordean, zeren eta gure eskaera, gure proposamen horiek azkenean batzuk ez zuen denborarik ematen ere ez azaltzeko, eta herritartasun batzordean ere bai, adibidez, planaren barruan, bilera bat planteatu zen aste santu aurretikan eta oraindik ez da egin bilera hori. Beraz, proposatzen den batzorderaketa edo osaketa honen barruan, gure eredutikan urrun egon daiteken arren, beti ere funtzionamendu aukera bat izan daiteke, kontuan izan beharko da, gero kudeaketa eta egiteko formak ere zeintzuk diran, eta guk hori hartuko dugu kontuan, beraz, gertutik jarrituko dugu zela funtzionatzen duten batzorde hauek, nola egiten den lana batzorde hauetan, eta momentuz abstentzio bozkatuko dugu. Bueno, gure aldetik esan, guk uste dugu antolaketa hau onena dela, behintzat udal barruan oso ondo funtzionatzen du, bai teknikariak oso pozik daude, beraien artean erlazio zuzena dakatelako, lehen batzorde bakarra, teknikari bakarrak batzorde bakarra eukitzen zuen, orduan beraien artean erlazioa esan oso zuzena, orain 3 arlotan banatuta daudenez, teknikariak beraien artean askoz hobeto lan egiten dute eta gaien transversalitatea hori igarritzen da. Hori guk usten dugu oso garrantzitsua dela eta guretzako funtzionamendua ona da. Guk uste dugu ondo funtzionau dela orain arte eta jarraituko dugu eta espero dugu zuek ere bai kontutan hori ikustia, ez? Ondo funtzionatzen da bala. Eta gero, komentatzeko bakarrikan, altzolakua, arbolak kendu dia petril sendo bat egiteko, hori beharrezkoa zen, baina berriro landatuko dia arbol berriak, orduan petrila amaitzen danean, etxetik gertuago landatuko dia zuhaitzak, eta ezinbestekoa zen bere momentuan kentzea zuhaitzoiek petrila egiteko. Orduan, proposamena bozkatuko dugu. Proposamenaren aldeko botoak, abstentzioak, 10 alde eta 7 abstentzio. Hirugarren puntuan daukagu organo kolegiatuen korporazioko ordezkarien izendapena. Ondoren aipatuko diren organo kolegiatu bakoitza arautzen duten araua zehatzen arabera udalbatzaren osoko bilkurari ondorengo udal ordezkariak izendatu ditzala proposatzen zaio. DBako Industrialdea, Maialen Gurrutxaga. Gipuzkoako Ur Konsortzioa, Jon Zubiaurren. DBGesa, Maialen Gurrutxaga. Makina Erreminta Institutua eta Museoa, Maialen Gurrutxaga. Eudel, Maialen Gurrutxaga. DBA Barrena Mankomunitatea eta Badesa, Mankomunitateko Batzar Orokorrerako ondoko korporatiboa. Jon Zubiaurre, Inigo Loyola eta Ser Araufo. DBB Mankomunitatea, Aitor Iriondo eta Itziber Aranbarri. DBMen Inigo Loyola. Udalaren Eskola Kontseilua, Maialen Gurrutxaga, eta Haurreskolak Batzorgoa, Maialen Gurrutxaga. Zerbait esateko? Organo kolegiatuetan herritarretzat garrantzitsuak diren zerbitzu eta arloak kudeatzen dituzte, daude Mankomunitatea, DBGesa, Eskola Kontseilua, Ur Partzuergoa, guztira 10 dira eta horietatik EH Bilduk bakar batean izango du bakarrik ordezkaritza zen. Eta EAJ eta PSen artean banatu dituzue hauetako izendapen guztiak. Argi dago alderdien interese irantzuten diela egindako banaketa honek herritar gehiengoaren interesen gainetik.
Elgoibarren, ez dugu ahaztu behar, Elgoibarren EAJ eta EH Bilduren artean 200 inguruko tartea daukagula, zinegotzi bakar baten tartea daukagula, EH Bildu bozkatu duten Elgoibarko herritarrek ere ordezkatuak egotea merezi dute, eta, hartutako erabaki honek, justo kontrako bidetikan joango litzateke. Beraz, guk kontrakoa bozkatuko dugu. Bueno, guk uste dugu akordio batetara ailegatzeko hitz egin behar dela, guk ez dugu eduki zuen berririk orain arte, ez erat etorri guregana ezer planteatzera, orduan guk gure gobernuan banatu ditugu, eta nik uste dut aproposa dela holakotxe distribuzioa itxea, sin más. Zilegia da behintzat gobernu akordioak alderdi ezberdinen artean egitea, baina uste dugu gure herritarren bozken erdia ordezkatzen dugula eta zuei dagokizue gurekin harremanetan jartzea. Eta gure atea ez jotzea, suposatzen zaigu, azkenean ikusten dugu interesikan ez dagoela, eta gainera esparru hauetatik kanpo nahi izatea oposizioko alderdiak ere bai, iruditzen zaigu akats bat, eta are okerrago iruditzen zaigu gero kanpo aldera kontrako irudia eman nahi izatea. Lehen esan dudan bezala, ez dugu jaso zuen ekarpenikan, guk gobernua horrela banatu dugu, eta bai da egia, ezuek barruan zaudetela, eta ez bakarrik hor, beste leku batzutan ere bai, guk usten dugu representazio hori hola dela. Orduan proposamena bozkatuko dugu. Proposamenaren aldeko botoak, kontra, 10 alde eta 7 kontra. Laugarren puntua, Udal Kirol Patronatua Autonomiadun Erakundearen zuzendaritza batzordearen osaketa. Alkate lehendakari Andreak, Udal Kirol Patronatu Autonomiadun Erakundearen estatutuetan hitzartutakoen arabera, Udal Batzarren osoko bilkurari proposatzen dio zuzendaritza batzorde honen osaera ondorengoa izan dadila. EAJak 5 kide, EH Bilduk 3 eta PSEek 1. Hemen zerbait komentatzeko? Iruditzaigu kasu honetan ere ez dela irudikatzen hauteskunde hauetan izan den emaitza, izan ere, hemendik aurrera Kirol Patronatuan EAJak gehiengo absolutua izango du patronatu horretan, nahiz eta errealitatean gehiengo absoluturik lortu ez izan. Ikusi dugu kiroldegiko langileen gatazkan alde bakarreko erabakiek noraino eman gaituzten eta ze ondorio izan dituen, beraz, ikusi dugu proposatutako banaketa honek ez duela ordezkaritza irudikatzen, beraz guk kontra bozkatuko dugu. Orduan, proposamena bozketara jarriko dugu. Orduan, proposamenaren aldeko botoak, kontra, 10 alde eta 7 kontra. Bosgarren puntua, osoko bilkuren maiztasuna. Udalbatzaren osoko bilkurari proposatzen zaio ondorengo akordioa har dezala. Lehenengoa, udalbatzarrak abuztuan izan ezik, hilero egingo du ohiko bilkura, baldin eta osoko bilkurak onartu behar dituena gaiak baldin badaude. Bilkura hori hil bakoitzeko azken asteartean izango da, arratsaldeko 7 hala eta guztiz ere, uztailean abenduan ohiko bilkurak egiteko eguna aurreratu egingo da. Bigarrena dena dela, alkate Andreak osoko bilkuraren eguna eta ordua aldatu ahal izango ditu, nolanahi ere, tokiko araubidearen oinarrizko legediak ezartzen dituen
2 hilabeteroko gutxieneko maiztasuna mantenduta. Hirugarrena, osoko bilkuraren eta udaleko kideen hitzeko gainerako organoen bilkuren deialdiak baliabide elektronikoen bidez egingo dira. Laugarrena, Elgoibarko udaleko kideen hitzeko organoen bilkuren haubide orokorra aurrez aurreko izango da, hala ere, osoko bilkura tokiko gobernu batzarrak eta kirol patronatuaren zuzendaritza batzordeak udal gobernu organo diren aldetik, modu telematikoan edo mistoan aurrez aurrekoak eta telematikoak egin ahal izango dituzte bilkurak alkatetza lehendakaritzak modu arrazaituan zehazten duenaren arabera, udalak onartutako kasuetan eta tagoalen 56 artikuluaren gaikuntzarekin. Eta bosgarrena, akordio honi adinako zabalkundea ematea. Zerbait komentatzeko? Bai, nik bai adierazi nahiko nuke hemen asteartera pasatu dugula zuen eskaeragatik, nik uste gauza batzuetarako eskaerakin dituzuela eta kasu hori da eta onartu zaizuela, eta nik uste dut zuentzako okerradian gauzak azaltziaz gain, ondo legokeela ere holakoak azaltzia gu prest gaudela eskaerak entzun eta onartzeko dauda kasua. Eta beste gai bat bai, igual lehengo plenoa dela, errespetua bai eskatuko nukela, eta hori bai oso zintzoki gorde nahiko nuan zerbait dela. Guk gero gure aurrei eta gure ondorengo eskatzen diego zehose da, eta uste dut udal osoko bilkura honetan ez dutela onartuko behin ere, ez parri itxia norbait hitz egiten nahi danean, ez komentarioak itxia norberak bere hitza hartzeko denbora dauka, eta niretzako oso importantea da gure arteko errespetua gordetzia, uste dutelako bakalera begira ere bai, gure moduak zaindu behar ditugula eta gure artean elkar ulertzeko dela hemen. Bai. Orduan, proposamenaren aldeko botoak, hau batez, seigarren puntua, arduraldi esklusiboa eta partziala izango duten karguak zehaztea. Ikusita proposamenera agertzen diren aurrekariak, udal batzarrari honako akordioak ekar ditzala proposatzen zaio. Lehenengoa, arduraldi esklusiboa izango duten karguak honako hauek izango direla zehaztea. Izaera iraunkorrez, udaleko alkate izango den zinegotzea, berariaz eskubide hori uko egin ezean. Udal hauteskundetatik edo beste edozein arrazoiagatik eratorritako agintaldia amaituzkero, sartzen den alkateak esan bidez uko egiten ez badio behintzat, dedikazio esklusiboko araubidea eta horrek hori dagozkion ordainsariak baliatuko ditu, ariketa dagokion ondorengo osoko bilkuraren erabakia hartu arte. Legealdi honetan, 23-27, lehenengo alkate orde izango den zinegotzea. Eta legealdi honetan, 23-27, ordezkaritza handiena izango duen alderdiko bozeramaile den zinegotzea. Bigarrena, arduraldi partziala izango duten honako kargu hauek zehaztea. Legealdi honetan, 23-27, EAJ-ko udaltaldearen bozeramaile izango den zinegotzea. Legealdi honetan, 23-27, PSE udal taldearen bozeramaile izango den zinegotzia. Hirugarrena, legealdi honetan, lurralde batzorde informatiboko lehendakaria izango den zinegotzia. Laugarrena, legealdi honetan, antolakuntza batzorde informatiboko lehendakaria izango den zinegotzia. Eta bosgarrena, legealdi honetan, ingurumena eta herritaren parte hartze arloak eskuordetzan dituen zinegotzia. Eta hirugarren akordioa, funtzioiek arduraldi esklusiboz eta partzelez betetzeak 2023ko uztailaren 15-tik aurrera izango du eraginkortasuna izendutako pertsone berariaz onartu ondoren, eta horretarako alta emango zaie gizarte segurantzan. Hemen zerbait komentatzeko. Orduan bozkatzera joko du. Proposamenaren aldeko botoak, kontra, abstentzioa, 10 alde eta 7 abstentzio. Zazpigarren puntua, udaleko kargu hautetxeen ordainsaile buruzko akordioa. Hemen ere kontutan izan da proposamenean agertzen diren aurrekariak, hau dira osokoari proposatzen zaizkion akordioak. Lehenengoa,
Erabateko arduraldia izango duen Maialen Gurutxa Guranga alkate Andreari urteko 37.928 euroko ordainsari gordina esartzea aurtengo urterako. Bigarrena, arduraldi esklusiboa izango den Jon Zubeor Erros lehenengo alkate orde jaunari, alkate Andreari dagokion pareko ordainsaria sartzea 10%ko murrizketa eginda. Hala, ordainsariaren zenbatekoa 2023 urterako 70.136 eurokoa izango da. Hirugarrena, EH Bilduko bozeramaile den Aitziber Aranberri Uranga Andreari, hau da, arduraldi esklusiboa izango duenari, ordezkaritza handiena duen oposizioko alderdia den aldetik, lehenengo alkate ordeari dagokion ordainsaria izendatzea, 10%ko murrizketa eginda. Hortaz, ordainsariaren zenbatekoa 73.122 eurokoa izango da 2023 urterako. Laugarrena, EAJ udaltaldeko bozeramaile izango den zinegotziari, Andrea Arriola Ferrer Andreari, 30%ko arduraldi partziala izendatzea. Urteko 23.318 euroko ordainsariarekin 2023 urterako. Bosgarrena, PSE udaltaldeko bozeramaile izango den zinegotziari, Ariana Nogales Babarro Andreari, 30%ko arduraldi partziala izendatzea urtero 23.318 euroko ordainsariarekin aurtengorako. Seigarrena, lurralde batzorde informatzaileen buru izango den zinegotziari, Inigo Loyola Garate jaunari, 30%ko arduraldi partziala izendatzea urteko 23.318 euroko ordainsariarekin 2023ko urterako. Zazpigarrena, antolakuntza batzorde informatzaileeko buru izango den zinegotziari, Atsegin Uzuriaga Mendizabal Andreari, 30%ko arduraldi partziala izendatzea urteko 23.318 euroko ordainsariarekin 2023 urterako. Zortzigarrena, ingurumena eta herritarren parte hartze arloen eskuordetza duen zinegotziari, Aser Araujo Iglesias jaunari, 20%ko arduraldi partziala izendatzea urteko 15.585 euroko ordainsariarekin 2023 urterako. Bederatzigarrena, zenbateko hauek urtero eguneratuko dira, eta horiek italdi bakoitzeko urtarrilaren batean sartuko den indarrean, erreferentzia gisa duten Eusko Jaurlaritzako karguen ordainsariak eguneratzen diren heinean, akorde hau eguneratu beharrik gabe. 10. Ordainsari kontzeptu hauek onartzen diren unean sartuko dira indarrean, eta horiek jasotzeko baldintza izango da aristen aipatutako pertsonek arduraldi esklusiboko edo partzialeko araubidea onartzea. Udalari arduraldi esklusiboa eskaintzen dioten korporazioko kideen kasuan, kargua onartzea eta dagozkien ordainsaria jasotzea batera ezina izango da herri administrazioetako aurrekontuen kontura doazen ordainsariak edo horien menpeko erakundeen, organismoen edo enpresen ordainsaria jasotzearekin edo beste jarduera batzuk egitearekin. Bestalde, arduraldi partziala duten kideen kasuan, administraziotik kanpo ordainsaria jaso ahal izango dira, baldin eta administrazioan egiten duten lanalditik kanpo egiten dituzten jarduera dagozkienak badira. Hori guztia, herri administrazioaren zerbitzura dauden langileen bateraezintasunei buruzko abenduaren 26ko 53.994 legean, eta hori garatzen duen apirilean 30ko 588.995 errege dekretuan ezarritakoaren arabera. 11. Gizarte segurantzaren diru zaintzari eskatzea, liberazioan hartuko duten pertsonak afiliatzeko eta hori alta emateko. Udalak hartara bere gain hartuko ditu gizarte segurantzako araubide orokorrean arauak, hau da, lanean dituzten langileak direla eta enpresei esartzen zaizkienak. 12. Elgoibarko udaleko alkatetza duen pertsonari dedikazio esklusiboa aitortzea automatikoki eta kargu hartzen duen egunetik aurrera eta hori aurrekontua betearazteko arauan jasoko da. 13. Arduraldi esklusiborik edo partzialik ez duten zinegotziek honako ordainsari hauek jasoko dituzte. Osoko bilkurak, tokiko gobernu batzarrak, bozeramaile batzordeak, udalkiro patronatuko zuzendari batzordeak eta batzorde informatzaileek egingo dituzten bilera bakoitzera joateagatik. Plenoa, finkoa, 175 euro eta aldakorra 95 euro betetzen den arlo delegatu bakoitzeko. Batzorde informatzaileak finkoa 110 euro eta aldakorra 75 euro betetzen den arlo delegatu bakoitzeko. Tokiko gobernu batzarra finkoa 110 euro, bozeramaileen batzordea finkoa 110 euro, udalkiro patronatuen zuzendaritza batzordean, batzorde buruak 175 euro, batzorde buru ordeak 135, batzordekideak 110 euro.
gehienez ere 1.000 euroko muga ezartzen da zinegotzi bakoitzeko eta hileko. 14. Udal taldei diru izendapen bat ezartzea talde politiko bakoitzari osotasunean ordainduko zaiona. Izendapen hori kalkulatzeko honako irizpide hauek ezarriko dira. Talde bakoitzeko finkoa 650 euro hileko eta zinegotzi bakoitzeko 200 euro hileko. 15. Bilera bakoitzera benetan joateagatik ordainduko diren zenbatekoak eta udal taldeentzako diru esleipenari dagozkien zenbatekoak udal langileen ordainsariak igotzen diren modu berean igoko dira. Baldin eta udalbatzaren osoko bilkurak hala erabakitzen badu eta ez da beharrezkoa izango akorde hau eguneratzea. Eta 16. Egokia eta nahikoa izango den kreditua jartzeko konpromiso hartzea akorde hau eraginkorra izan dadin. Zerbait komentatzeko? Bai, Etzibar. Bueno, puntu honetan bi gai aipatu nahiko nituzke, alde batetikan liberazioak aurreko legealditikan ona asko igo dira, asko handituko dira, orokorrean bikoiztu egin dira liberazioak. Liberazioak azkenean, herritarren beharrei erantzuteko behar dugun denborarekin lotura zuzena daukate, beraz, hauek handitzea guretzako erabaki positiboa iruditzen zaigu. Azkenean zinegotzeko herritarren alde lan egiteko beharrezkoa da azkenean denbora eskaintzea eta horretarako liberazioak ere beharrezkoak dira. Beste puntu bat izango litzateke ordainsarien kasuan, izan ere eudelek herriko biztanleen arabera ezartzen duen margen horren barruan kokatzen gera. Hala ere uste dugu, orain izandako aurreko legealditik ona izandako 8%, 10% igoera hori ordainsarietan, guri dagokigun, herri bezala dagokigun mailatikan goregi kokatzen gaituela. Eta horrelako erabakik azken finean, herritarrengan ere bai daukate desafekzio politiko bat ere sortzen dutela iruditzen zaigu. Bai, nik bai adierazi nahiko nukela, esan den bezala ez, herritarrei erantzuteko hartzen dugun konpromiso bat dela eta horri erantzungo diogula, herritarrak konturatuko diala, hor egongo gerala, merezitako ordainsaria izango dela, lan asko ingo dugulako horren alde. Bai, hemen ere gustatuko litzaidake adieraztea, zuen kasuan ere bai, eudelek jarritako tauletan sartu zaitzu egula, zuen proposamenik jakin gabe, zuen liberazioan horren erdia ere bai kobratu zenezaketen eta hori adierazi zenezaketen eta horko plenuan hori horrela onartuko genduan, zuen nahi badezue horrendikan denbora dakagu, zuen liberazio beste modu batera itxeko, beste taldeen partetik jaso dugu ditugu proposamenak eta dauzkagun erantzunkizunen arabera banatu dugu, zuk esan dezun bezala, eudeleko tauletan. Pentsatzen genuen aurreko legealdian eduki zenuten bezala, oraingoan ere liberazio hori nahiko zenutela eta hala mantendu dugu. Baina, hala ez balitz, badaukazue denbora hori adierazteko guk ez daukagorazorik, eta esaten zuen proposamena zuekin hitz egin gabe ere, hori pleno honetan sartzea logikoa zela iruditu zaigu eta hola egin dugu. Guk aurreko legealdian geneukan ordainsari maila horri eustea proposatuko genuke, hori izango gure proposamena. Gure ustez, lana ondo egiteko ahalbidetzen du eta zegu duina direla, aurreko legealdiko ordainsariak. Puntu honetan, esan bezala, bai gaude liberazioen alde ez horren beste, soldaten ordainsarien inguruan izandako igoera horrekin, iruditzen zaigulako, egokia izan daitekena gainditzen duelako. Era berean, nik uste beti gai berdinak gabiltzala, EH Bilduren lana edo liberatzeko daukagun eskubidea badiru beti zalantzan jarri nahi dela edo beti uko egin behar digun beti iritzi horrekin beti etortzen zarete, ez? Benetan uste dugu, politika daukan izaera demokratikoan, benetan sinistuko bazenute, ez dela zalantzan jarriko gure lana, eta ez zein dikutekela eskatuko guk liberazioaren zati bati uko egitea. Gu ez gaude hemen dirua poltsikoratzeko, baizik eta herritarren alde lan egiteko, eta zuen kritikak egitea edo zuen kontra egotea,
ulertzen dugu azkenean, eroso ez dela, ez zaizuela gustatzen, baina nik uste zilegitasun guztia daukagula hemen egoteko, herritarren alde lan egoteko, egiteko, eta bakarrik esan duguna da, liberazio horren ordainsaria gehiagitzu iruditzen zaigula nahiz eta tarte horretan egon, eta guk esan dugu zein izango litzaken gure planteamendua, eta abstenitu ingo gara bozketa honetan. Nik esan detenakin, inolaz ere ez gaude zuen liberazioan kontra, bestela pleno honetako bozketa honetan esan puntu hori egongo, edo behintzat gure proposamenengatik esan hona etorriko logikoa iruditzen zaigu, eta horregatik dago hemen, eta adierazi dut guretzako zuen liberazioa logikoa dela. Baina baita ere, zuk ez indako kritika horren barruan, adierazi nahi nuan, zein izan den egoera, zenbateraino hitz egin dugun eta zenbateraino ez, eta zein izan den gure borondatea, eta hori dago hemen. Guretzako, zuek liberazio bat eukitzea oso zilegi da, eta ondo iruditzen zaigu, guk izaera demokratikoa erabatekoa daukagu eta ez daukagu inongo arazorik, baina egia da ere bai, guk eudelen taulak errespetatzen ditugula, baita zuen liberazioan gurean bezalaxe. Eta gero esaten da gure eudelen taulan goren gaudela. Nik orain boletina publikazio eta publikazioz josita dago. Hitz egin dezakegu, Bildu gobernatzen duen herri askotan, zenbat konfiantzazko kargu liberatzen dian, zen liberazio mota hartzen dian. Uste dut Elgoibar ez dala liberazioetan eudelen taulak maksimotara sartzen dana, ez da gutxio ere. Guk inoiz, ez dugu euki adibidez, konfiantzazko kargu bat esleituta, eta eudelen taulengatik euki dezakegu adibide bat jartzearen. Guk oraindik ere margena daukagu gure taldean liberazio gehiago itzeko, eta uste dugu ez dala logikoa eta ez dugu itzen. Uste zintzotasunez indegula, baita zuekiko zintzotasun batez ere bai, talde guztiak eroso sentitu algeran liberazio batzukin daukagun lanari erantzuteko, eta hori izan da gure jarrera. Uste dut hemen kontrara etorri dan bakarra zuek izan zeratela, eta gure helburua behintzat ez da hemen eztabaida bat sortzea, eta uste dut ekintzek erakusten dutela, gaur bozkatzera goazen horretan, zuek ere bertan zaudetela, eudelen taulek esaten duten punto horretan. Guk ez dugu esan kontra gaudenikan. Guk esan dugu, egokitzen zaigula aurreko legealdiko ordainsari maila mantentzea. Ez dugu kontra bozkatuko, esan dugu abstentzia bozkatuko dugula, eta gure iritzia eman dugu. Horrek ez du esan nahi kontra gaudenikan, baizik eta gure iritzia eman dugu. Ez da ezer eskandaloso, 8%, 10% igoera da, ez dut esaten taula hortatik kanpo gaudenikan, esan dut liberazioa iritzen justifikautak daudela, azkenean herritarren alde lan egiteko aukera emango digutela, eta guk ez gaude esaten kontra gaudenik, bai tarte horretan, iruditzen zaigula, pixkatxo bat gutxiago izan da ere, bai duintasunez lan egiteko aukera ematen digula, eta hori izango litzakela gure aukera. Ez dugu besterik esan, ez dugu esan kontra gaudenik, ez. Bozkatu ingo dugu. Orduan, proposamenaren aldeko botoak, abstentzioak, 10 alde eta 7 abstentzio. Zortzigarren puntua, talde politikoan eta bozeramaileen batzordearen sorrerari buruzko adierazpena. Udalbatza osatzen duten udaltalde politikoa txikitzeari buruz zinegotziek aurkeztutako idazkiaren berri ematen da. Toki erakunde antolaketa funtzionamendu eta araubide juridikoen erreglamendua onartzen duen azaroaren 28ko 2528/86 errege dekretuaren 23. artikuluak eta horrengoek diotena betea. Ondorioz, Elgoibarko udala osatzen duten udaltaldeak ondoren zerrendatzen direnak dira. Ondoren zehazten diren zinegotziek osatzen dute eta ondorengo bozeramaile eta ordezkoak izendatzen dira. Talde politikoak, Eusko Alderdi Jeltzalea, udal taldea, bozeramailea Andrea Arriola Ferrera izango da, eta ordezkoa Aitor Iriondo Unamunzaga. Eta gainontzeko kideak, Maialen Gurrutxaga, Iontu Biorre, Ricardo Estigarraga, Maria Pilar Iranzo, Iñigo Loyola, Atsegin Zuriaga. Bildu udal taldea, bozeramailea Itziber Ganbarri eta ordezkoa Iñaki Lazaro Aster. Eta gainontzekoak, Eneritzazkoe, Jorge Hernando, Nagore Cid, Jose Luis Mulas eta Ione Olaitola. Eta PSE udal taldea, bozeramailea Ariana Nogales eta ordezkoa Aser Arauko. Beraz, aurreko ikusita, udalbatzaren osoko bilkuari jakinarazten zaio, bozeramaileen batzordearen osaera honako hau dela. Lehendakaria Alkate Andrea, Maialen Gurrutxaga eta bokalak EAJaren aldetik, titularra Andrea Arriola,
EH Bildutik Aitziber Anberri eta PSEtik Ariana Nogales. Era berean, adierazi behar da, bozeramaileen batzordearen bileretara, udaltalde politiko bakoitzeko bozeramaile titularra joango dela, baina ordezko bozeramaileek automatikoki jardungo dute titularren ordez ura ez badago. Puntu hau berri ematea denez, Miurk ez baldin badako ezer esateko, pasatuko gineke 9. puntura, da alkate Andreak emandako antolakuntza ebazpenen berri ematea. Hemen 3 ebazpen ditugu, joera pixkanak irakurtzen. Lehenengo ebazpena da tokiko gobernu batzarreko eraketa eta kideen izendapena. Eta hemen ebatzi dana da tokiko gobernu batzarra eratzea, kide anitzeko udal organo ebazlea, eta kide hauek izango ditu alkatea gehi 5 kide. Bigarrena, indarrean dagoen tokiko araudiak ematen dituen aginpide eta eskumenekin, honako zinegotzi hauek izendatu tokiko gobernu batzarreko kide izendatzean. Ion Zubiaurre, Andrea Arriola, Ricardo Astigarraga, Aitziber Anberri eta Ariana Nogales. Hirugarrena, tokiko gobernu batzarrako ohiko bilerak jai egunak ez diren astelehenero egingo dira, arratsaldeko 7 baldin eta aztertu beharreko gaia baldin badaude, horiek onartzea eskatzen badute. Egun hori jai eguna baldin bada, tokiko gobernu batzarren bilkura hurrengo egun baliodunean egin ahal izango da. Ez da tokiko gobernu batzarren ohiko bilerik izango abuztuan oporraldiaren ondorioz horrek udal gaien kudeaketa kaltetzen ez badu. Era berean, tokiko gobernu batzarren ohiko bilkurak bertan bera utzi, atzeratu edo aurreratu ahal izango dira, finkatutako eguna oporraldian uztaila abendu aste santuan edo balizko zubian dagoenean. Bileraren ordua aldatu ahal izango da, alkateatzaren iritziz hori justifikatzen duten arrazoiak daudenean. Laugarrena, ebazpen honen berri dagokion zinegotzi ematea, era berean udalbatzaren osoko bilkurara jakinaren gainean jartzea egiten duen lehenengo bileran, eta horren laburpena Gipuzkoako Aldizkari ofizialean argitaratzea, eta 19/2013 legea abenduaren 9koa gardentasun informazio publikoa eskuratzeko bideari eta gobernuri buruzkoa, eta 2016 legea apirilaren 7koa, Euskadiko toki erakundeen buruzkoak zeratutakoa betetzea ebazpen honetan adierazitakoei buruz publikotasun aktiboari dagokienean. Eta 5. ebazpen hau eman zeneko egunaren biharamunetik aurrera sartuko da indarrean. 2. ebazpena da alkate ordeen izendapena. Eta hemen ebatzi dana izan da, lehenengoa, indarrean dagoen tokiko araudiak ematen dizkion eginpide eta eskumeneko udal honetako ordezkaritza duen EAJ-ko kide den Ion Zubiaurre Rosjuna lehenengo alkate orde izendatzea. Bigarrena, udal honetan ordezkaritza duen PSE alderdi politikoaren kide den Ariana Nogales Babarro Andrea bigarren alkate orde izendatzea. Hirugarrena, EAJ-ko kide den Andrea Arriola Ferrer hirugarren alkate orde izendatzea. Laugarrena, EH Bilduko kide den Aitziber Anberri, laugarren alkate orde izendatzea, eta 5. EAJ-ko alderdi kide den Ricardo Astigarraga, 5. alkate orde izendatzea. Alkate ordei dagokienean, alkatetza ordezkatu beharko dute egiteko guztietan bere izendapenen arabera. Ez dagoenean, gaixotasun edo bere atribuzioak behar bezala bete ezin dituenean. Ondorio horietarako, alkate honek udaleretik alde egin behar duenean dekretu bidez ezarriko du, zenbat iraungo duen kanpoan, eta bere eskumenak bere gain hartu behar dituen alkate ordea izendatuko du. Esku ordetxe hori berariaz ematen ez bada, alkate hau lehen alkate ordeak ordezkatuko du, eta halakorik ezean, bertan dauden beste alkate ordeetako edozeinek ebazpen honetan aurreikusitako urrenkeran, eta horri berri eman beharko diete udalbatzoko gainerako kidei. Egun berean, alkate orde batek baino gehiago ezingo du jarduneko alkate gisa jardun. Ebazpen honen berri dagokion zinegotziei ematea, era berean, udalbatzaren osokoa jakinaren gainean jartzea egiten duen lehenengo bilkuran, eta ebazpenaren laburpena Gipuzkoako Aldizkari ofizialean argitaratzea. 19/2013 legea abenduaren 9koa gardentasunari informazio publikoa eskuratzeko bideari, eta gobernu onari buruzkoak eta 2016 legea apirilaren 7koa Euskadiko tokiko erakundei buruzkoak zeratutakoa betetzea ebazpen honetan adierazitakoei buruz publikotasun aktiboari dagokienean. Eta 9. ebazpen hau eman zeneko egunaren biharamunetik aurrera sartuko da indarrean. Eta 3. eta azken ebazpena da kirol patronatuko eta Debabe Mankomunitateko lehendakariak esku ordetzea eta arloko arduradunak izendatzea.
Aurrekariak ikusita, ebazpenak honela dio. Azken agintaldietan erakunde mailan ezarritako 3 arlo handien ereduarekin jarraitzea, antolakuntza, lurraldea eta herritartasuna. Udaleko sail eta departamentuak koordinazio eta plangintzarako aipatutako 3 arloetan bilduz. 3 arlo horiek batetik udalen gaur egungo antolamendu egitura osatzen duten sail departamentu eta zerbitzu guztiei dagozkie eta horien jarduera osatzen dute. Eta bestetik bertan txertatuko dira gobernu taldeak agintaldi honetarako aurreikusiko dituen berezitasunak materia espezifikoetan. Bigarrena, ondorengo kide hauei esleitzea arlo bakoitzeko koordinazio orokorrari dagozkion funtzioak edo arlo horietako arduradun politiko eta zinegotzi ordezkari bilakatuz. Antolakuntzakoa Ricardo Astigarraga, lurraldea Iñigo Loyola eta herritartasuna Andrea Arriola. Zinegotzi delegatu hauek 3 eremu handietako bakoitzeko koordinatzaile izango direnak, beren eremuko koordinatzaile eta arduradun politiko gisa jardungo dute. Arlo udal, sail, zerbitzu eta gai espezifiko bakoitzean dituzten ordezkariek baztertu gabe. Bai eremuko koordinatzaile politiko horiek, bai eskurtutako eskumenak dituzten gainerako zinegotziek. 3. Indarrean dagoen udal antolamenduarekin bat etorriz, ondoren zerrendatzen diren arlo eta sailetan edo zerbitzu eta gai espezifikoetan eskuordetze hauek egitea ondoren aipatzen diren zinegotzien alde. Jon Zubiaurre Ros jauna, aipatzen den arloaren arduradun izendatzea, hirigintza eta obrak arloa. Andrea Arriola Ferrer, kultura arloa. Ricardo Astigarraga, pertsonal eta kirol arloa. Maria Pilar Iranzo, gizarte zerbitzuen arloa. Iñigo Loyola, landa ingurua eta zerbitzuen arloa. Atsegin Uzuriaga, ogasuna eta kontratazio arloa. Aitor Iriondo, haurnerabe gazteen sustapenako arloa eta euskara arloa. Ariana Nogales, ekonomia sustatzeko eta berdintasun arloak. Eta Aser Araujo, ingurumen arloa eta herritaren parte hartze arloa. Eskuordetza horiek, borrasaltzen dien baldintzetan emango dira, eta horretaz gain, batzi dana da Ricardo Astigarraga Zabaleta jaunari udalkirol patronatuen erakundearen autonomen lehendakaritza eskuordetzan ematea, eskumen guztiekin hirugarrengoei eragingo dieten egintzak emateko eskumena barne. Zinegotzi eskuardetuak hartzen dituen ebazpen administratiboetan, berariaz aipatuko da ingurua barrau. Horretaz gain, zinegotzi eskuardetuak emandako ebazpenek eta organo eskuardetzaile honek eskuardetu gabeko gaien inguruan ematen dituen ebazpenek balio berbera izango dute. 6. Aitor Iriondo Unamunzaga, zinegotzi jaunari Debabe udal euskaltegiko mankomunitatean lehendakaritza eskuordetzan ematea. Eskumen guztiekin hirugarrengoei eragingo dieten egintzak emateko eskumena barne. Zinegotzi eskuordetuak hartzen dituen ebazpen administratiboetan berariaz aipatuko da ingurua barra. Horretaz gain, zinegotzi eskuordetuak emandako ebazpenek eta organo eskuordetzaile honek eskuordetu gabeko gaien inguruan ematen dituen ebazpenek balio berbera izango dute. Eskuordetzan emandako eskumenak eskuordetze honen mugen barruan gauzatu beharko dira, eta titularrek ezin izango dituzte beste organo edo zinegotzien baten esku utzi. 8. Eskuordetze horiek ondorioak izango dituzte eremu arlo sail zerbitzu gai espezifikoaren erantzunkizun politikoari dagokionez. Ebazpen hau sinatzen den egunetik aurrera, nolanahi ere mugagabeak izango dira, alkateak eskumena bereganatzeko duen ahalmenari kalterik egin gabe. Zinegotzi eskuordetuak absente utzi gaixo edo bestelako eragozpen bat izan ezkero, alkate honek zuzena edo automatikoki bere gain hartuko ditu eskuordetutako eskumenak, jatorrizko eskumenaren titular gisa. Ondorio horietarako goragokoak bereganatzeko ahala ebazpen honen bidez erabili dela ulertuko da, eta ez bada beste ebazpen espresurik eman beharko horri dagokenez. 9. Ebazpen hau eraginpeko zinegotzi jakinaraztea eta isilbidez eskuordetako eskumena onartuta jotzea baldin eta hurrengo 24 orduetan kontrako ezer adierazten ez bada edo eskuordetza erabiltzen bada. 10. Izendapen horien denbora eremua zerbitzuen eropenera mugatu beharko da, ala guztiz ere, arloko arduradun gizaeran galdu egingo da alkatetza duenari idatziz kargori uko egiten zaiola adierazten bazaio, edo kargu hori emateko erabili dituen formaltasun berberaz erabiliz, organo eskuordetzaileak kargua bereganatu nahi badu edo kargua ezeztatzen bada. Eta 11. Arloko arduradun izendatutako zinegotzi dekretu hau jakinaraztea onar dezaten, era berean egiten den lehenengo bileran udal batzarren osoko bilkurari hau guzti hau jakinaraztea,
eta ebazpen honen laburpena probintziako aldizkari ofizialean eta udaletxeko iragarki taulan argitaratzea, eta berdintasun buruzko legea dionari eta Euskadiko tokiko erakunde buruzko 7. Xedatutakoa betetzea ebazpen honetan adierazitakoei buruz publikotasun aktibori dagokionean. Hemen ez badago zer esanik, azkeneko puntura joango gara, dela ezkontza zibila baimentzeko eskuordetzeari buruz alkatetzak emandako ebazpenen berri eman. Kasu honetan 2 ebazpen daude, lehenengoa da Ricardo Astagarraga Zabaleta jaunari, ezkontza bat egiteko baimena, ekainaren 30ean egin zen, eta bigarrena Andrea Arriolaren alde, eta ezkontza hau uztailaren 8ean izan da. Bueno, ez badago beste ezer eskari edo galderaren bat, bukatu ingo genduke.